Almudenaren alabak urtebeterekin, ongi esaten dugun, istiozitosia izeneko gaitz arraroa izan zuen, kolpe gogor bat izan zen beraientzat eta familia osoarentzat, baina aurrera egiteko indarra atera zuten, bidean Super H elkartea ere sortu baitzuten. Hori eta gehiago kontatzera, gurekin Almudena Salas. Apa, Almu, arratsaldeon, ongi etorri. Eskerrik asko. Zer moduz ongi? Ongi. Bueno, Super H eskuartean daukazu. Bai. Laiztar aurkeztuko diguzu superheroi hori norden. Lehenbizi Super H elkartea zuek sortu zenuten, ezta? Bai, Super H gaixotasun arraro eta onkologikoak ikertzen laguntzen duen elkarte bada. Elkarte oso txikia gea, oso lagun arteko elkartea, oso familiarra, baina saiatzen gauzak mimoz eta bihotzetik egiten. Eta hori noiz izan zen, noiz sortu zenuten? Bueno, nik esango nuke orain dela 9 bat urte, pixkat, zuk esan dezun bezala, alaba 11 hilabete zitula diagnostikatu zioten gaixotasuna, orduan pixkat momentu txar horiek pasa zirenen eta pixkat indarrarekin sentitu ginenen, pentsatzen genuen zerbait gure aletxoa jarri nahi genula gizarte honetan, ez? Eta hasi ginen kamiseta gutxi batzuekin, sare sozialen bitarten zabaltzen, ikusi genuen oso harrera ona izan zula, gure mezuari ari zala zabaltzen, hau da, ze garrantzitsua dan gaixotasun arraroak ikertzea, eta horrela baki genuen ofizialki sortzea elkartea. Super H superheroia eskuetan daukazu, H hori da istiozitoa, ezta? Bai. Hori da zelula bat, azaldu iguzu, zer den zelula hori? Da pixkatiz jokua edo kinu bat eginez istiozito zelula horri, hasiera batean, eta guk ulertu genuna, berez istiozitoak dira zelulak guk denok ditugunak, hasiera batean zelula onak dira, laguntzen digutela igual katarro bat endakagula, edo pixkat arintzen dula gertatzen zaiguna, baina momentu batzuetan zelula horiek hasten baldin badia handitzen eta reproduzitzen, tumoreak sortzen dituzte. Eta, hitz joku horrekin, Super H, super istiozito bat, sortu genuen pertsonajea, nolabait esanez, lagunduko digula eta indarrak emango digula, ez? Horrentxe esan diguzu, Almudena, zuen alabari oso txikia zela gainera, ezta? Detektatu zioten gaitza. Nola izan zen hori, minak nola hasi ziren? Beraz izan besoko min batekin, bea etzun hitz egiten, oso txikia zen, baina... Urte bete zeukan, ezta? Claro, baina baritzen genion, ikutzerakoan, bea negarra zasten zala, besoak ezin zula mugitu, eta horraz izan pixkat gure periploa, ospitaletan, junda etorri, gaixotasun arraro bat denez, analitikak ez zituzten gauza handirik esaten, profesionalek etzekiten oso ondo ze gertatzen zen, baina zu ama bezala, edo gu, famili bezala, bagenekin zerbait ari zala gertatzen, eta, momentu hori igual guretzako izan zen okerrena, incertidumbre momentu hori. Ez zuek ikusten zenuten umea etzegoela ondo, bai. Baina ez zioten ezer detektatzen esan dezagun, ezta? Hori da, eta hilabete desente pasazien hola, ingresatu iten genula, bueltatzen ginela etxera, berriz ingresoa, eta, hori da pixka guk ikerkuntzarekin nahi deguna lortu, ez? Prozesu horretan, edo epe horiek, alik eta txikiagoak izango dira, ikertzen bada, eta gehiago ezagutzen baldin badia gaixotasun arraro hauek. Zuen kasuan, esan duzu, incertidumbre momentu hori izan zela txarrena, halako batean etorri zen diagnostikoa. Hoi da, eta nahiz da diagnostiko momentu hori oso momentu txarra izan zen, amets gaizto batean sartu ginen, baina nola bait, bagenekin zein zan jarraitu behar genuen bidea. Bagenenukan zeri eutxi. Momentu hori arte, izan ziren 5-6 hilabete, bagenekila zerbait gertatzen zala, baina ez genekin zer zan gertatzen ari zana. Eta hori da aurrera egiteko modua, Almudena, izen bat jartzea gertatzen denari eta aurrera egitea. Bai, zegero normalean gaixotasun hauek protokolo batzu dituzte, eta behin izena jartzen zaienen, medikoek badakite zer egin behar duten, edo daude espezialista berezi batzuk, behintzat beraik badakate beraiekin komentatzea eta galdetzea zein dian eman behar dian pausoak.
urtebetetxo zeukan lidek, zuen alabak, denbora asko pasa behar izan zuen ospitalean, hau jakintzen utenean? Bueno, hasierako ingresoak nahiko luzeak izan ziren, gero jun ziren pixka tartekatzen, astean bitan, astean behin, bi astean behin, hilabetean behin, eta, bueno, la pixkanaka, dena ondo juntzan, eta gaur egun, 6 hilabeteka edo urteka, eta gauza batzuk, igual, ez dira beharrezkoa jutea, ez? Hor hasi zen baita ere zuen harremana ospitalarekin, ospitaleko langileekin, eta hasi zineten gauzak aldatzen edo gauza batzuk aldatu nahian behintzat, ezta? Adibidez, paretak margotzen eta... Bai, azkenean, horrelako gaixotasunekin, ez zoritzarrez, denbora asko pasatzen duzu ospitaleko pasillo horietan eta logela horietan, eta, bueno, ni arte plastikotik nator, eta beti esaten jo, pareta hauek, ez? Pareta urdin hauek, nik... Pena, ez da? Zerbait egingo nuke, ez? Eta, bueno, de repente urte pare bat pasazien eta aukera izan genuen zerbait egiteko, pareta horiek pixkat alaitzeko eta pixkat entorno bat amablego egiteko, batez ere denbora asko pasa behar duten umei eta familiei pixkat lagundu erran, ez? Bai. Istiozitosia gaitz arraroa da. Euskal Herrian badaukagu kasurik detektatuta? Uneotan, momentu honetan? Momentu honetan ez dakit ziur, ze azkenen datu horiek ez dira hola zabaltzen, baina bai egia da gu hasi ginenen, guri komentatu ziguten, momentu horretan ospitaletikan bakarrik 2 kaso ezagutzen zirela, eta 2 oso desberdina, eta gero 3. izan zen liderena. Badakit gero hortikan aurrera beste kasu batzuk egon direla, baina ezin dizut esan zenbat, zehatz-mehat. Super-H elkartean helburuetako bat da dirua lortzea ikerketarako, kasu honetan istiozitosia ikertzeko. Nola lortzen duzue, dirua? Ze antolatzen duzue? Bueno, leheno esan dudan bezala oso txikia gea, baina gauza asko egiten ditugu. Eta, merchandising gauza pila bat ditugu, pultserak, jaberoak, kamisetak, sudaderak. Gero, gaixotasunari esker, gauza on asko ekarri dizkigu, eta ekintza asko egin ditugu, leheno igual ez genuen pentsatzen egingo genituzkela, ez? Kontzertuak egin ditugu, festak sortu ditugu, eta, ekintza horiekin, eta jendearen bolondresarekin, juten geha dirua biltzen. Kirol erronka bat ere baitartean, gauza asko. Eta dirua, besteak beste, Bartzelonara bidaltzen duzu, ez da? Bai, Bartzelonan, ikerkuntza mailan oso aurreratua dijoazte, eta diagnostikoa jaso genunen, beti esaten dizute, lehenengo gauza bat esaten dizutena da, ez behiratu interneten. Ze, interneten normalean ikusten dituzun gauzak ez dira gauza onak, ez? Eskotan esaten digute hori bai. Baina, ez dugu kaso egiten. Eta, hasi nintzen pixkat interneten behiratzen, eta topatu nintzen, Bartzelonako beste familiei batzuekin, gure kasu berdinakin izan zutela beraien familien, beraien seme alabetan, eta beraien bitartez, jarri ginen harremanetan San Juan de Deuko ospitalarekin. Eta, oso polita izan da hori, ezagutzea familia hauek, ikertzaileik, harremana oso estua eta oso gertukoa, hori dira, ezta? Bai, horiek dira Bartzelonako familiak, beraiek ere bai sortu dituzte elkarte txikiak, eta justu hemen, jo nintzen, 14.000 euro horiek ematea, simbolikoki, eta horratzean ikusten dian argazkiak, dia San Juan de Dioseko ospitaletikan pasadian umeak. Eta hemen aritz, beti gure ondoan dagoela, beti laguntzen. Egintzen utenean, korrika saioa. Beti laguntzen eta beti Super-H izena eramaten. Eta 14.000 eurorekin Bartzelonara joan zinenean gustora hartuko zuten, ez da? Bai, dago proiektu bat justo istiozitosizerako, eta urtean behar dira 40.000 euro, eta gure elkarte, gehi beste familia hauen elkartearekin, osatzen dugu dirua, eta urtetik urtera juten da aurreatzen. Beti behar da gehiago, ez da? Bai. Zeintzu dira oraintxe uneotan Super-H elkartearen helburuak? Gu jarraitzen dugu ikerkuntzarekin. Gure helburu nagusia da ikerkuntza, egia da COVID-arekin pixka dena geratuta egon dudala, baina dirudi orain dena ari dela berriz arrankatzen. COVID-arekin ikusi dugu ze garrantzitsua den ikertzea, ez? Hemen berdin.
Eta, bueno, dakagu proiektu bat, jarraitzen dugu San Juan de Dioseko proiektuarekin, eta asmoa dakagu guretzetako ospitalerako jarraitzea edo hastea lanean. Gero ospitaleko proiektuak ere bai jarraitu nahi dugu aurrera eramaten, eta, beharren arabera. Almudena, zer esango zeniokezuk orain istiozitosia detektatu berri dioten ume baten gurasoei, edo gaitz arraroren bat detektatu zaian gurasoei? Bueno, zaila da galdera hori, eta gainera orain dela gutxi tokatu zait bizitzea hori. Nire lagun gertuko bat tokatu zaidala horre egotea, eta nik esango nioke konfiatzea, oso profesional onak ditugula. Egia da, diagnostikoa ematen dizutenen, hori momentu hori pasa behar dela, momentu horretan ez ezu ezer jakin nahi, momentu horretan ez ezu ezertan sinisten, baina, gero momentu hori juten danen pasatzen, importantea irutzen zait konfiatzea eta pazientziakin eta pixkanaka aurrera jarraitzea. Oraindik ez dizu galdetu, zer moduz dago Lide? Lide oso ondo dago. 12 urte ditu orain, ezta? 12 urte, nerabean, oso ondo dago. Berak ere asko ikasiko zuen, tarte honetan. Bera oso txikia zen, baina, bidean junda gauza asko ikasten.